Gazterik hasi nitzan da, orain daño bitartian. Zenbait umore eder jarri det, Kantabriako partian. Pixka batian ez naiz aztuko, sartuagatik lurpian. Nere aipamenak izango dira, beste 80 urtian. Hemen da berorri, don Toribio. Hartuko aluke salda bero bat. Hori gero, aurrena gaixoa ikusi behar dut. Baten izena apuntatuta utziko dizuet. Eta huraxe eman behar diozue egunero, goizta gau. Dakizue letzen. Letra honditan eskribituko balu mesedez, don Toribio. Gure Jose Manuelek letuko luke. Ez du asko inporta, botikakoak badakita letra txikia ere letzen. Aizu, sala zerena da, txankararena edo olioarena. Ni nintzan maiorazko nere tokamentuz, serbitu izan banu aita pulamentuz. Lengo leku zarrera etorri naiz puntuz, berriz egalduko det espanabil kontuz. Ai, Jose Manuel, miel Jose gero eta okerrago zagokta, oha medikoaren gana. Ezaiok txirritanekoa gero eta okerrago dagoela, kontu ere galdudik gizajoak. To, 6 real kontsulta ordaintzeko. Begira, zure anaia oso gaizki dago. Nien nintzen ausartu horrelakorik esatera zure amari, baina hobe da egia jakitea. Ze? Zure anaiak laster egingo ditu mundu honekikoak. Ez zaiozula esan amari, hil egingo litzateke disgustuarekin. Arbetza, don Toribio, kontsultagatik. Ez dizute zerkenduko egia esateagatik. Zure anaiak alferrik ditu kontsultak eta botikak. Ez etorri gehiago, dirua alferrik gastatuko duzuta. Aizaki, errenderian nontzeok zagardo ona ordu honetan,
Kupelean? Hori banekian nike, nere motelean. Anaia gizajorrek hil egin behardik eta ez zeukak erremedioik. Baina espazio hau esperantza pixkat ematen, erioz tristia izangoik, eta erioz tristia errematerik txarrena duk. Sendatuko espadare, itxura egin beharriat. Meikuak sendatuko duela sinistarazi egin behartzio bat. Erremediorik ez zeukak, baina nik txintxo egingo dieta renderiako buelta. Ze esandik Don Toribiok? Emateko botika berdinetik, baina gauen 2 pastilla. Oh, Jesus, halako bizagia dauka gure Miel Josek. Bai, eta hobetzera egitez bau, joateko konsultara berriz. Jose Manuel, heikia izegituan Don Toribio gana joan behar du. Bai, Jose Manuel. Oalen bailen, abai izane. Hartza konsultarako. Nahi nuke baneukake, zuk dezu nahin bat bist. Guk badegu txakur bat, deitzen zaiona list. Atiaren gainetik ihueitian pist. Azpiko txulotikan azkar sartzen da txist. Aspaldi honetan, aberatz zabiltza oso, txirrita. Anaia hilko duk eta akabo orduan nere sagardoak. Bakibatek, Miel Jose, ezin dukilik. Jesus, zer dukik? Triste nago, ama. I? Tristei? Nuke anaia hiltzea nahi, ama. Ez dut Miel Jose hiltzea nahi. Ez da nik ere. Ai, Jose Manuel, enian uste halako sentimentu fuertia izango huenik irezen idea gana. Bai, ama, ez dut nahi Miel Jose hiltzea. Nasai, Jose Manuel, sendatuko duk medikuak emandako botikekin. Arrailua. Ez diat hiltzea nahi baina, Miel Jose sendatzen baldima, ordune earki zurratuko niok.